Sestaon jaso nintzen, baina plentzin bizi naiz. Marineros eta kapitanak eta holako asko egon ziren, ontxe orain badagoz, bai. Sarrak direzela, udan, hemen jente asko etorten da, Hondartzara etorten da jente asko, da orduan beste, beste gauza bat da herria. Besteran, hau motelduta da, denbora honetan. Baina gero esaten dut zute udan, hau izaten da, holan egoten da erre guztia. Joaten zara dendara eta erosten, da denbora askotan egon biharatze, jente asko datorrelako. Bilboko jentea hemen bertan ekuiten dabe pixua elkitatua datozenean egoten dira holan, holango denporia, eta gero itxi egiten dabe da Bilbora joaten die. Jente asko. Bueno, ez dakizu zelakuak. Bueno, ona etorri nintzen iani, holan konversazioan. Si quieres ver modelitos, Juan Sánchez, vete a los paseos, vas a ver cada modelito. Ni etorri nintzen hemendik ona Portugaletetik. Da, hemen joan nintzen pelukerisa batera, eruan eban dirua, pentsetan, arraina eta pelukerisa eta dana hartzeko eta etorteko etxera. Joan nintzen pelukerisa eta eneukien neikua dirua neikua pelukerisa paketako. Lotzatu nintzen, da esan dut, banua etxera, zaitez etorri, esta es la mejor peluquería de Euskadi, esate eban, la mejor peluquería de Euskadi. Da joan nintzen etxera, hartu dirua eta pagau, eta gero arraina eta etorteko. Baina karatutak galitu nintzen, zelan, hemen gauzak dana asko kobretan da biela. Holan, joaten eban, aste guztietan, Portugaletera uria batzen, da gauzak erosten, ze hemen porru bat joaten nintzen porru batzuk erosten, da danak amarillos dana zikatuta. Baina nondi datoz honek. Oin beste gauza bat dala, esaleik. Diru barik hemen ez ebez. Claro, udan dana egoten dabe. Da gero neguan antxe gelditzen da. Claro, kanpotarrak eukiten badabe diru asko ala kuidauz, ez da? Baina gero alan gelditzen dabe eta gu pagauen bihar. Hoxe da herri hau. Madalenak eta San Antolinek. Ez dakizelan egiten dabe, baina egiten dabe sorteo antza, da hartzen dabe herriko hobetoko gizona pentsatzen dabiena, hasi hartzen dabe. Sorteoko olako xeaguxe bat egiten da. Bueno, Madalentxu, Elixako patronea bada, Nuestra Señora, la Virgen de la Madalena, da, Baltoia, da. Hemen itxi dabe, bat, denpora asko eukidabiela, tabernia, da itxien jabe. Ne pentsetan dute hau krisi honegaitik izango dela, Da beste bat, da hori degustazinua, denpora gitzitzen ireki dabe, da gero barri dabe itxien jabe. Denpora gitzitzen. Tendak ez aizu pentsau gauza asko dauzela, Ontxe da amentxe beste bat, beste txikitxo bat, itxien bila dauela. Bueno, mendik erosen lekuta, Las Arenasera, Algortara, Bilbora, soka da zelan kromuakaz, beste batzuko, beste promo batzuka solan botata, da beste zuk ez dakizu zelan izango zen, pala bategaz eta palu olak jota bota, ez autu beste oso egingo zuk al palillo, esatean genuen. Eta trompako lan, hola gizoniz, mutilen trompa batzuko lan, soka bategaz olan batu egin, da gero bota. Hemen egon zan, asko izango die, baina ez dozela ez autu. Gorordo, alkatia, Bilboko alkatia egon zan,
hemengo semia zan, ondarra zan, gainena ondatza. Bai, Eleixa, baita, parrokizia. Bai. Daukagu mentxe bertan, da hori badaue eiten, frontoi pelotakoa daukagu, bai. Ez duzu ikusi. Etorri zarienen zubitik, estaziotik eta zubitik ikusten da holan, eskerrera ez eskuman, hemen egoen kasino bat, itxitxia dagoela oin, eta beste hotel bat, Palaz hotela, azebe itxitxia dago urtea direla. Da esaten entzun egin jot, Palazen hotelean etxiak egingo da biela. Aze bota eta etxiak, pixuak. Hori beti entzun donik, holako beti punta eta gorliz da plenzia, holakoak beti kontra bata bestia, beti. Gorliz da plenzia, ez dakitxe gaitik, baina beti esaten dabe holakoek. Lehen eukiten genduen trena, ordu batik bestera, egonen bia, galtzen badezu minutxo gaitik, gero ordu batian ego behar da. Da orduan, zelan deukagun metrua oso ederra da. Alkatia da, Andra bat. ¿Cómo es la alcaldesa? ¿Qué es? ¿De qué partido es? Pues es independiente. Eso es. Baina da oso alkate ederra. Ez dakizu zelakoa da. Zure antzekoa hola nargala eta baina bizkorraua da oso agradablia da. Eroseinekin, es extraordinaria. Enaz kantzauko esaten. Ni PNV-koa naz, baina gu deukagu bigarrenezko alkatia PNV-koa, baina una zapatilla rusa. Entzune bat behin telebizinotik, holako programa bat etxeotzien eta entrevista bat, daku batzuk esate bat, hau guria, anda majo, bete porai, da deukagu ontxe udaletzian, deukagu bildu. Oso motil ederra hoxe. Holako zure antzekarakua da, baina bizkorra eta argixaua da. Berari amentxe esauztien behin, hauxe da bilduko mutila. Da honek, gure presidentia, esate otzan, no le hagas caso a esta que está, no sé qué, esta es del PNV. Digo, soy del PNV toda mi vida, pero no dejo de reconocer que este concert de Bildu es extraordinario. Berari esan utza, oso bat emausta. Dana erderaz, hemen dana erderaz. Etorri netxenian, hemengo farmazizian bertan egon zan, hil zan, ez da? Baina Pedro Dobaran, da aregaz hasi nintzen euskaraz egiten, da ezauztan, ez ekixela. Da gero, hemendik urten, eskursino baten, da orduan antxe ezauztan, euskaraz egiten. Da esan nintzen, orduan hemen euskaraz dakizu, da bai zelan inglesak eta alamanak eta egozien, da orduan ezauztan, ze horregaitik egiten dagoela euskaraz. Baina, hemen gutxi euskaraz egiten egin. Oin hasi da euskaraz egiten, mometxuak hasi ikastolan da holan asko gehiago entzuten da. Baina nik ez dut euskararik egiten, dana erderaz egiten dut. Dana egiten. Hala da, ez eta astuten, baina torpestu eta ezin jote biadar moduan euskaraz egiten. Pekatua zan orduan euskaraz egitea, keba? Ez ebien egiten hemen euskararik, ez egaitik bez. Bueno, nik petxetan dut euskararik bertan guztin, ez dala, ez zitzala euskararik egiten. Ze, bueno, esan dut nire izena be, Miren Iñake eta Maria Ignacia ipini guztien. Bueno, da nor da Maria Ignacia, esaten eban ni.